arratsaldean. Apa, arratsaldean. Bueno, ja ikusten dut eskutan dakotzula goienan, bueno, Gabonetako ilustrazio hori. Bueno, jentiak ez baldin badak igual piti bat erakutsi inguz zela gelditu dan. Ikusten du eskuak, ikusten du telebistak, unkarixak, ordenagailuak, aldizkarixak. Deia jaso zebenean, zein izan zen lehenengo reakzioa, ez? Bueno, postasuna, ez? Azkenean beste aukera bat beti da ongi etorrixa, eta bueno, badakite beti Goienako lan Gabonetan itzen dagoela eskualdeko ilustratzaile batei aipatu, eta bueno, urten ni izena sortu duna, así que superposik, egisa esan. Denbora asko ziraz ilustrazio lanak eta egiten? Bueno, 2017 urtetik ero, bai. Bueno, diseinatzaile grafiko bai banaz, baina bisak konpagineta ditut. Zema denbora? Hau osaketako, pentsatzen dut burua uste batzuk egongo ziala, ezta? Bai. Bueno, denboratan ez dakit zenbat esan, zehatzen dut, baina hasierako ideia zen telebista bakarrik marraztia, baina bueno, gero gisa da bai gure izan nagoela sartzia beste komunikabideak, orduan hasierako ideiatik azkeneko ideia bai aldatu da, eta bueno, espero nagoena denbora gehiago emonduzta, baina posi geratu naz emaitzakinaz. Noiz esan zeben, ontxe, da bukatuta. Ontxe dau... Bueno, niri hori egizaz. Bitia burotena ontxe daude reflejauta. Bastante kosteta jat erabakitzia noiz dauen bukatuta, ze beti gehitzu zeike trazo bat, beste bat, kolore bat, beste bat, baina bai gure nabin ze oso simplia, eta txuri beltzeko ze gure nabenin. Hasierako ideia bai izan superkoloretsua, baina gero esan naben ez toztapegetan. Eta hoxe, orduan gero erabakin hauen oso minimalistia izetia, pare bat kolorekin, eta bueno, gero esan dututen, kosta bitxegat bai izatea, venga, oin bukatuta dau. Baina, bueno, injusto ebili garen ez bai, denpora batzutan jartzen da bai limitia. Ilustrazio honetan refleja egiten da edurnek lan itxeko modu hori, edo edurnen ilustrazioak ikusten dira hemen? Bai, nik uste dute alde batetik bai, nik asko marrazte ditut eskuak, pertsonak, eta bueno, hemen bai gure nagoen mantendu, ez? Nire esentzia edo nire estilo hori. Eta txuri beltzeko eta modu lineal lau bai da bastante nire rollua. Baina, bueno, beti bai guzta jate gauza desberdinak itxia, eta de hecho hori izan hasierako ideia. Oso super desberdina itxia, baina, bueno, azkenean beti joenaz bai erosuen sentitzen zen ere horretara, eta hortik sortu dut bai sortutakoa. Gaixa, zein ja urtengoa? Horre erakusten duna. 0 kilometro edabidea. Egisa da beti lotu izen dugula 0 kilometro elikadura buru jabetzakin ez, baina hor egon da erronka bai. Hori zelan transmitiru, eta azkenean hartu dut Goienako komunikabide desberdinak, eta horri indotzat adierazpen txiki hori. Ikusten du hor esku batek, batzen dauela hola, Goienako zuk esan duzun plataforma ezberdinak edo. Zer izan da horrekin transmitiu gure izan duzuna? Azkenean Goienak emuten dozkun aukera ezberdinak ez, betiko telebista eta aldizkariaz gain, gaur egun bai azkenean daukogun teknologia berrixekin, webgunia erakutzen nahi izan dut, mobileko webgunia bai, mobilean ikusten duguna, eta gero bai puntu aldizkaria ez, oso nahiko, urtiak doiatzela, baina nahiko berrixa dela. Eta, hoxe, apur bat komunikabideanak gure izan ditut marraztu. Pitin bat danak batzen dauen zerbait erakusten. Hori da, bai, azkenean ez, 0 komunikabide, 0 kilometro edabideak bai, azkenean aukera asko aldozkula emun bai. Eta Goiena gainera horreitxekoa da gertuko. Hori da, eskualdekua. Eta gainera, bertan marraztu dut bai Goienako logua, importantzia edo garrantzi gehiago emoteko bai, eta... Ja, alde danetan gabitzik ikusten, duenan klik inezko bideo baten agertu egiten da, gure korreotan agerketan xaku, beraz Gabon danetan uste dut honek lagunduko eskula, edo honek jarraituko eskula, edo eskerrik asko indako lan honegatik, zuei. Eta segi berdin. Eskerrik asko, zuei.